Kaixo, ongi etorri, Ideien Ganbelako beste atal batetara. Oraingoan oso gonbidatu berezi batekin. Gurekin daukagu Maialen Iriarte, ongi etorri Maialen. Mila esker. Bueno, eskerrik asko, lehenik eta behin etortzeagatik. Plazerra handia da. Horexan bidea hasten dalako, baina bukature bai batzutan, segun hundik zatozen. Segun hundik zatozen, edo horixa pasabidea ere bada, niretzako horrela izan da urte askotan. Eta bueno, oso barne datua daukadan herri bat da. Harri bat aldera iristerako oso gutxi zala erakusten zuen horixako kartelak. Gutxi falta zala. Orduan bidean mareatu baginen eria oso gutxi falta zan, eta horixak beti itxaropenerako norabaiteko tarte bat irikitzen zigun, bai? Bueno, metafora, osea, politxa. Bueno, lehenengo galdera, igual zure kasun ez dauka zentzondik, beti hasten gea galdera batekin, eta da zein dan gure gonbidatua, bakoitzak bere burua eta aurkezten dula aurkezleak baino, orduan hoxe lehenengo galdera, denok ezagutzen dugu Maialen Iriarte, baina, gustu entzungo nuke Maialenek nola aurkezten du bere burua. Bueno, Maialen Iriarte okinena ni naiz, edo ni ere naiz, agian munduan beste batzuk ere egongo direlako ez dakit, ezta? Eta, nor da Maialen Iriarte horrela esateak niri nolabaiteko lotsa bezala ematen di hirugarren pertsona horretan hitz egitea, ezta? Ni pertsona guztiak bezala nondik begiratzen den, ez dakit, gauza batzuk esango nituke edo beste gauza batzuk esango nituke. Baina pentsatzen dut besteak beste hemen banagoela Euskal Herria Bilduko militantea banaizelako, une batean gainera, telebistatik ezaguna izaki urrats bat eman nuelako Euskal Herria Bildura, eta azkenean hemen dago Euskal Herria Bilduko militantea naizelako, herri hau asko maite dudalako, herri libre bat ikusi nahi dudalako, jende librea, herri libre honetan, eta horretarako egunero lan egiten dudalako, eta horregatik eman duelako urratsa, eta Euskal Herria Bilduko komunitateak, eskuzabalik eta besarkada sartu ninduelako, eta oso pozik nagoelako komunitate honetan. Eta horixe da, Maialen Iriarte, okinena hau, beste ikuspuntu batutatik, beste gauza batzuk esango nizkizuke, pertsona guztiak gertatzen zaigun bezala. Aipatu ez hor jauzi bat egin zenula ez, kazetaritzatik politika gintzara, eta pixka bat, arraro egingo zitzaizun edo kostako zitzaizun pixka bat ez, elkarrizketatzaile izatetik elkarrizketatu izaterako pauso hori. Orain ere kostatzen zaite, orain ere aukeran agian zure aulkian nahiago nuke aulki hau baino, orain ere kostatzen zait kontuan izan 30 urte egin dituen telebistan, aurretik 5 urte egin dituen herri irratian, beraz nire bizitzaren zati handi bat egin dut nolabait esateko aulki horretan, eta aulki honetara etortzea, oraindik ere, ez dakit arrotza, baina oraindik ere kosta egiten zait aulki honetan nagoela jabetzea batzutan, ezta? Baina nola izan zen, momentu batean erabaki hartu nuen, erabaki horrek atzetik zer izan zituen, eta zenbat baiezko eta zenbat ezezko, edo zenbat kafe, edo zenbat kontu, gertatu ziren, noski niri ere zaila iruditzen zitzaidalako urratsa ematea, nik ere neurri batean erosotasun eremu bat abandonatu behar nuelako, ezta? Baina horretaz aparte, niri izugarri gustatzen zitzaidan lanbide bat utzi behar nuelako, eta banekielako gainera neurri handi batean, era hortara behintzat egiten duen moduan, betiko utzi dudala, ezta? Telebistara itzultzen banaiz, seguru aski beste lan batzuk egingo ditut, eta nire burua oso prest aurkitzen dut beste lan horiek ere egiteko, baino egiten duen lan hori, agian ez dut berriro egingo, ezta? Orduan, baneukan nolabaiteko dolu txiki bat ordura arte egin nuen horrekin, ezta? Baina era berean iruditzen zitzaidan bazala Euskal Herria Bildurentzat ere, danak hankak lokatzetan sartu eta danak, geuretik genuena Euskal Herria Bilduri eskaintzeko momentu bat ere, bazala ura momentu asko izan daitezke, baina ura bazala momentu bat, eta kosta zitzaidan, baina izan ere erabaki hauek gainera, personalak dira, nik erabaki nuen, nik hartu nuen azken erabakia, baina erabaki hauek eragina handia izaten dute ez, bai familian, bai inguruan, eta, asko hitz egin nuen honen inguruan, erabaki hartu baino lehenago ere, eta nire ingurukoekin hitz egin nuen, eta beraiekin hausnartu nuen. Gero emakume hori oso sarri gertatzen zaigun gauza bat ere gertatzen zitzaidan, ez ni gai izango oten hitzan era honetako
ardura lanetan aritzeko, politika gintzan aritzeko, eta bar, ezta? Baina, bueno, eman nuen urratsa eta hemen nago. Bueno, elkarrizketa hau, bueno, egia esan, bueno, buruan geneukan ez, ideien ganbela hau sortu behar genula, nola behar genuen, eta, bueno, nik uste denetan aipatu ez, berezia izan dela, gehienekin, zorionez harreman personal bat neukalako aurretik, eta, bueno, bereziki gogoan daukate nekane zinkunegiri egindako elkarrizketa, bueno, azkenen lankideak izan geralako urte askoan, eta, bizkat zurekin antzeko sensazio bat daukat, eta uste, bueno, berezia dela zentzu hortan, ez? Eta aipatu ez zule, no? Ze harrera goxo inzizuten EH Bildun sartu zinean. Zenidaten. Bai, horregatik asko gustatu zaitzen zortan, eta, bueno, horregatik, bizkat nahiko nuke aipatzea, ez? Aipatu ez zulako erabaki zaila dela, eta... Nire Euskal Herria Bildun harrera zoragarria egin zidaten, hasi lehenengo militantetik eta Arnaldo Otegiraino edo Arnaldo Otegin handik hasi, arek eman zidan eta eskua Euskal Herria Bildura etortzeko, eta azken militanteraino, ezta? Osea, izan da egia esan, sentitu dut maitasuna, sentitu dut aprezioa, sentitu dut gertustasuna, Euskal Herria Bilduk eman dit, bueno, batzutan pentsatzen dut merezi ez nuena ere eman didala, Bene-benetan esaten dizut hori. Eta eman dit gauza bat oso garrantzitsua da niretzat, eta orain arte, edo Euskal Herria Bildura etorri nintzen arte, eta Euskal Herria Bildun urte batzuk egin arte gainera sentitu ez nuena. Eta da, pertenentzia zentzu bat. Nik sentitzen dut nire burua Euskal Herria Bilduko parte. Eta aurretik beste, bueno, bizitzako beste leku batzutan egon naiz, beste lan batzuk egin ditut, beste kirol talde batean egon naiz, mila gauza ez da, baina halako pertenentzia zentzurik ez nuen nabaritu. Eta orain hori nabaritzen dut, sentitzen dut Euskal Herria Bilduko kide naizela, eta oso harro nagoela inguruan dauzkadan pertsonez, zaudeten pertsonez, egon zareten diot ardura leku batutan egon zaretenak, orain jarraitzen dezuenak beste leku batetik, eta harrotasun handia sortzen dit horrek. Harrokeriarik gabe, baina harrotasun handia sortzen dit horrek, eta batez ere hori eman dit, eta hori pertsonalki oso gauza garrantzitsua da, ez? Pertsona batek sentitzea eman duen urrats baten ostean nonbaitekoa dela, eta hor eroso sentitzea, eta gero gora berak dauden noski, eta dana ez da beti ametsetako kontu bat bezala, ez da, edozein lanbidetan, edozein ekimenetan bezala, egunak daude, egun gogorragoak, egun errezagoak, egun xamurragoak, eta bar, ez da. Baina pertsonalki eman didan hori asko apreziatzen dut. Asko apreziatzen dut, beste inoiz sentitu enuelako halakorik. Bueno, patu duzu, ez? Etzera leku arrotz batera etorri, ez? Pixkat, ezaguna da zenula, ezaguna ginela, ez? Nola baina horrek ere bauka beste zea bat, ez? Zer espero zenun, zer espero zenun... Ja, ezagunak zineten, baina ezagunak zineten elkarrizketetatik, hau da. Horregatik, osea... Nik Arnaldo Otegi ezagutzen nuen elkarrizketak egitetik, ez beste zertatik, eta Euskal Herria Bilduko beste zenbait ordezkari ere horrela ezagutzen nituen. Ni saiatzen nintzen beraiekin, beste gainantzekoekin bezala, profesionaltasun erabatekoa mantentzen, eta ahalik eta elkarrizketarik sakonenak egiten, eta ahalik eta hoberen nire lana egiten, eta hori esan dezaket Euskal Herria Bilduz, eta esan dezaket gainerako gonbidatu ez izan alderdi politiko batekoa, izan sindikatu batekoa, edo izan herri mugimendu batekoa, azpimarrara, edo garaian gauon, edo garaian beste saio batzuetara etorretako pertsona guztiekin, eta gonbidatu guztiekin saiatu naiz profesionaltasun hori mantentzen, gutxieneko iruditzen zaidalako, ez? Eta hortik abiatuta kazetaritza ere hitz egin genezake, eta kazetaritza bizitzen ari den aro ez, ezta? Baina iruditzen zait minimoa, eta beraz ez da inolako meritu bat egin behar nuena zen, baina hortatik ezagutzen edun ez gehiago. Esaten dizudan bezala, Euskal Herria bildu nintzenean, haiengandik jaso dudana izan da, beti erakusteko prestutasuna, beti laguntzeko prestutasuna, beti besarka da, beti besarka da, beti babesa.
eta hori asko eskertzen dut. Niretzako arrotza zelako politika mundua barrutik. Kanpotik ezagutzen nuen, kanpotik elkarrizketatzen dituen ordezkari politikoak, baina barrutik ez nuen ezagutzen, ez nuen aurretik inon militatu eta ez nuen ezagutzen, beraz, hori oso eskergarria izan da niretzat. Era berean, politika ikusteko beste begirada bat ere sortu zait, ez da gauza bera aulki honetan zaudenean edo beste aulkian zaudenean, eta pertsonak ere ez dira berdin aritzen zu aulki honetan zaudenean edo beraien aulkira pasatzeranean edo aulki hori partekatu dezakezunean, ezta? Eta hor, bueno, gauza guztietan bezala aurkitu ditut sorpresa onak eta ez hain onak, ezta? Politikarintza oro har iruditzen zaite, bueno, baduela jendartean momentu bat desprestigio bat, eta badaudela arrazoiak desprestigio hortarako ere ez, iruditzen zait egiten dan moduak askotan, bueno, esanak eta erranak asko zabaldu, baina funtsean ezer jasotzen ez duten hainbat kontu esaten direla esateagatik, eta horrek ez duela laguntzen ez bideak eraikitzen, ez bideak urratzen, ez zubiak eraikitzen, eta ez zubiak osatzen, ezta? Eta orduan alde hori ez zait gustatzen. Baina tira, horrela ere bada, eta horrela ere ikasi beharko da, egiten. Bueno, demora gutxi do asko, hori zu baloratuko ez zuko, baina bai, oso momentu politiko ezberdinak bizi izan dituzu, ez? Igual hasieratik aitu gea gehiago, ez? Bizkat, 2016 inguruan, eaek hauteskundeak, ez? Bizkat, zera horretan, Ze oroitzapen daukazu hasiera hartatik? Bueno, hasiera hartatik daukadan oroitzapena da, egia esan behar balen badizut, baiezkoa esan nuenean, eta gara egunkarian argitaratu zenean, oro har jendeak zorionak eman zizkidan, oro har jendeak eskertu egin zidan, oro har jendeak poztu egin zan, oro har jendeak kalean geratzen ninduen eta esaten zidan, izan EH Bilduko edo inguruko edo ez izan, oso urrats garrantzitsua iruditzen zitzaiola, beste leku batutatik entozen jendeak ere urrats hori ematea eta politikan aritzea, ezta? Eta hori izan da jaso dudana oro har. Edozein kasutan, ura momentu berezia zen, eta zuk ere gogoratuko duzu, momentu hartan aipatzen zen, Podemos oso indarrean zegoen, eta sorpasoa, nik denbora guzean entzuten duen sorpasoa, ezta? Eta Euskal Herria Bildu barruan ere oso momentu berezia izan zen, hain zuzen ere, Gipuzkoako zerrendaburu Arnaldo Otegi zelako, baina gero, ez zelako posible izan, eta ni pasan itzelako zerrendaburu izatera, eta horrek gauzak ere nire buruan pixka bat astindu zituan, ez? Gauza bazan Gipuzkoako bigarrena izatea, eta beste gauza bazan zerrendak buru izatea, ez? Eta elkarrizketak eta debateak, eta era honetako ardurak hartu behar izan dituen, Arnaldo ez zegoelako. Eta, egia esan, kolpetik eta egun batetik bestera garatutako gauza bat izan zen, eta oso esperientzia vital potentea dela, esango nuke, ezta? Edo horrela bizi izan dut nik, eta horrela bizi izan nuenik. Eta gero hortik aurrera, egia esan, hauteskunde, eta urratsez urrats, uste dut Euskal Herria Bilduk herritarrei eskaini diena, herritarrengan oso ongi txertatu dela, eta herritarrek oso ongi ulertu dutela gure mezua ere, eta azken urteetako emaitzei begiratzen baldin badiegu, hazi eta arrakasta baten nolabaiteko kronika ere egin dezakegu Euskal Herria Bilduk izan dituen emaitzei dagokionez, ezta? Baina nire itzait asko gustatzen emaitzei bakarrik begiratzea, emaitzak garrantzitsuak dira alderdi politiko batentzat, eta emaitzak garrantzitsuak dira gobernu batera iritsi nahi balen baduzu, eta guk gobernu batera iritsi nahi dugu herri honetan gauzak aldatzeko, baina horrek ere badauka garrantzia, eta batez ere jendeak ikustea guk egiten dugunak baduela balio bat beraientzat, eta esaten duguna egiten dugula, eta egingo duguna esaten dugula, ezta? Eta hor nik uste dut oso garrantzitsua dela, adibidez zuek, alkateek, alkate horiek kasu honetan, baina alkateek, hau da gobernatzen ditugun herrietan, denbora honetan guzian erakutsi duguna, ezta? Ikuste dut erakutsi dugula gauzak bestera batera egiteko moduak badauzkagula,
eta gainera herritarren beharrei arreta eskaintzen diegula, eta herritarren beharrei erantzuna ematen diegula, eta gaur egun dauzkagun erronka berrien aurrean ere galdera berri horiek mahaigaineratzen ditugula, eta galdera berriei erantzun berriak emateko ahalegina egiten dugula, eta hori jendearengana iritsi eginda, ezta? Eta momentu honetan, Hego Euskal Herriko lehenengo indar municipalista gera, Gipuzkoako lehen indarra gara, 51 udaletan gobernu lanak egiten ditugu, 27 ordezkari dauzkagu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lege biltzarrean, eta sekulako jauzia eman dugu hor ere, sekulako jauzia eman dugu Gipuzkoan, sekulako jauzia eman dugu Araban, sekulako jauzia eman dugu Bizkaian ere, eta uste dut oso garrantzitsua dela Bizkaian eman dugun jauzia ere, ezinbestekoak gara Nafarroan, eta garrantzitsua da Nafarroan ezinbestekoa izatea eskuinari ate bat itxi diogulako 10 urtez jarraian, eta hori oso garrantzitsua delako, eta hori oso argi esan genuelako, eta ezinbestekoak gara Madrilen eta besteak beste gure helburua ere hori badelako, ez da, Espainiako eskuinari atea ixtea, eta bide batez gainera, hainbat politika sozialetan urratsak ematera, eta bide batez gainera, herri hau zer den gero eta gehiago kokatzea, eta orain bagoaz 3. kongresu baten bidean, eta uste dut horri bultzada bat eman behar diogula, baina bultzada emateko moduan gaudela, eta uste dut elkarbizitzaren inguruan ere urrats garrantzitsuak eman ditugula, eta, adibidez, Euskal Presoen dispersoa amaitu egin dela, eta uste ez genitun urratsak eman ditugula 8 urte hauetan, ezta? Eta hau dena esan da, esango nuke, Euskal Herria Bilduren komunitateak oso argi eduki behar duela, hori guzia egin dugula, bai autokonplazentziari ezin diogula zirrikiturik ere utzi, ondo egin ditugunak aztertu eta hain ongi egin ez ditugunak, ongi aztertu eta ongi desekzionatu behar ditugula, aurrerantzean urrats indartsuagoak, hobeak eta herritarrei hobeto erantzuteko. Autokonplazentzian jaustea uste dutela paralisira eramaten duen zerbait, eta uste dut ereduak badaudela herri honetan, eta uste dut oso zorrotzak izan behar dugula gure buruarekin, etengabe geure lanean oso zorrotzak izan behar dugula, balin eta aurrera urratsak emango baditugu, eta jendeak ikusiko badu mahai gainean jartzen dugun hori seriotasunez eta benetan beraien bizitzak hobetzeko egiten dugula. Hora aipatu duzu momentu garrantzitsu bat, eta nik uste hasiera horiek aipatu dituzu, ze gora beratsuak izan ziren, ze aldaketak, ze momentu politiko nahiko berezia izan zen, baina hor beste inflexio puntu bat ere onda, ez? Ekarpen personaletik behirauta, ez? Eta nik uste hori Gipuzkoako zerrendaburu izatea erabaki zenuenean, aldaketa handia izan zen, pentsatzen dut. Nik behintzat personalki badakizu gaina, nik iruditzen zaiten oso ekarpen izugarri izan zala, eta nik uste Gipuzkoak erakutsi duen tendentzia hori, orain ja kasi egintzat ematen da, ez, Gipuzkoa beti irabaziko degula, iruditzen zaite ekarpen oso garrantzitsua izan dela, ez, eta pixkat, zuk nola bizi izan zenun hori, pixkat gustora dituko nuke. Batetik pentsatzen dute ekarpenak pertsonaletik izan dezaketela zerbait, baina nik taldeak egiten duenari ematen diot garrantzia, pertsona batek berak bakarrik gauza gutxi egin ditzake, eta talde lanean sinisten dut. Sinisten duen leheno, telebistan, ni agertuta ere beti lantalde bat nuelako atzean, eta lantalderik gabe seguru aski agian saio bat egingo nukeen, ezta? Edo saio baten minutu bat egingo nukeen, baina jarraian aritzeko lantalde bat behar dezu, eta lantalde kohesionatu bat, eta lantalde pikain bat telebistan sarri izan dudan bezala, eta gaur egun daukadana bezala, ez beraz pertsonaletik, daukana, ezta. Edozein kasutan, lehen esan dizudan bezala, lehen hauteskunde haietan azkenean Gipuzkoako zerrendaburu izan hitzen, eta Euskal Herria Bilduk erabaki zuen ni lehendakari gai gisara edo lehendakaritarako inbestidura batera aurkeztea. Hori ere oso momentu berezia izan zen niretzat sekulako ardura sentitu nuen, Euskal Herria Bilduren izenean lehendakaritza bat Eusko Legebiltzarrean defendatu nuelako, ezta? Eta hurrengo hauteskunde autonomikoetan, hau da pandemia batetik kento zela, eta oraindik pandemiaren azken zurrunbilo hartan geundela, orduan ere lehendakari gaia izan nintzen, eta hori ere ardura handia da,
horrek ere zer pentsatu handiak sortzen zizkidan, kezka handiak sortzen zizkidan, ardura handiak sortzen zizkidan, ezta? Eta Gipuzkoako aldun nagusi izateko urratsa zentzu horretan aurreko biak egin ostean etorri zen, eta aurreko bien esperientziak balio zidan, ezta? Horrek ez du esan nahi sekulako ardura ez denik, sekulako, ardurak beti bertigo moduko bat ematen du, ezta? Eta gainera sekulako erantzukizuna ere hartzen ez dezunik, atzean daukazun lantalde horrekiko eta atzean dituzun herritar horiekiko, ezta? Orduan, beti izan dira momentu batzuk niretzako, nolabaiteko zurrunbiloa sortu didatenak, nolabaiteko ardura handia sortu didatenak, ezta? Eta bereziak izan direnak, eta gertuan izan dut lantalde guztia, eta gertuan izan dut niretzako oso garrantzitsua izan den beste atal bat ere, izan da familia, familia gertu edukitzea, familiak bultzada hori ematea, familiak jakitea zu ez zarela etxean egongo, edo ez dituzula denbora batean ikusiko, edo adibidez Gipuzkoako aldun nagusi izatea erabaki nuenean, esan duenean, ni Gipuzkoan biziko naiz, Gipuzkoan egon behar dut, nik politika egin behar dut, nik sinisten dudan tokietatik. Eta ezin diot nire buruari gezurrik esan. Eta horrela sinistu behar dut orduan, esan nien, biziko zerete oso ondo nik gabe ere, eta elkartuko gera asteburutan, elkartuko gera beste momentu batzutan. Eta horretarako familiak horri baiet esatea, horri onespena ematea, eta horren inguruan barre batzuk ere egitea, ez da gu familia desestrukturatu marabilloso bat gara entzutea oso gauza ederra da. Eta beraiek egon espaliran gandik hain gertu oso askoz ere zailagoa izango zena guztia egitea, eta horrela sentitzen dut. Eta horren ostean, hauteskunde gauean, hauteskundeak irabazi genituenean, halako emaitzak lortu genituenean gainera guztiak etorri zirenean Tabalkalera ingurura, besarkatzera eta musukatzera badaukat bideo bat, inoiz publiko egingo ez dudana, baina oso gordea daukadana ez, norbaitek atzera zigun danak besarkatu ginenean, hori niretzako oso garrantzitsua da, hori da, ezakit nolabaiteko motorra, ez da, motorra ematen dizuna, berriz ere urrengo urratsa eta urrengo unean ere lana egiteko. Eta aipatu ditut batzuk, igual enrollatzen nahi naiz. Oso ondo aize. Baina niretzako oso garrantzitsua izan da ere, aurrekoei begiratzea, ez da? Eta aurrekoek egin duten borroka begiratzea. Eta zuk seguraski entzun baduzu, ez dakit edo zein agerralditan edo zein mitinetan, nik beti oso presente izan dut aurreko belaunaldia edo aurreko belaunaldiek egin duten lana, ez da? Gainera, hausnarketa sakonerako ematen ditze. Guk gaur egun ere ikusten dugu zer nolako erronka dauzkagun, zer nolako erronka zailak, sekula bizi ez ditugunak, ez da? Baina eske gure aurrekoek ere zeuzkaten oso erronka zailak, oso momentu zailetan, oso momentu latzetan, sekula bizi ez zituzten erronkak, eta jakin zuten herri hau honaino ekartzen. Eta orduan, uste dut gutxi eskertzen diegula egin zuten lana. Eta ni oso eskertuta nago, hain zuzen ere gurasoen gandik eta gurasoen generaziotik jaso dugun horretaz, ezta? Gu orain hemen baldin bagaude haiek egindako borrokari esker, haiek egindako lanari esker, haiek izan zuten zen komunitarioari esker, haiek egin zuten guztiaren esker garelako, ezta? Orduan, izan zirelako, ezta? Oso erabilia eta askotan erabiliaz zentzua bera ere galtzen duen esaldia bada, baina izan zirelako gara, eta seguru nago garelako eta izan direlako. Badirela eta izango direla. Ari horri tiraka ez, beste esaldi tipiko batekin jarraituko eta generazio aldaketa horrena ez, gazten figura hori ez, askotan ez dalako erresa aurrengo gazteekin konektatzea, uste EH Bilduk lortu dula, neurri handi batean, ez oraindik ere lan asko dago egiteko, baina egia da, momentu honetan dagoen lekuan egotearen arrazoietako bat ere badala gazteekin konektatzen asmatu dula, ez? Orduan,
aipatzen zen atzetik datozen hoien aitortza eta garrantzia, baina baita ere aldi berean, ez? Gaur egungo gazte hoiei mezua hori iristea ere, ez? Bueno, gauza bat garrantzitsua iruditzen zait, galdetu didazun horretara sartu baino lehenago. Eta da, ez dut uste lubakiak egin behar diren. Nik uste dut generazio arteko elkartasun hori eta generazio arteko sare hori beti eduki behar dugula, ezta? Nik beti pentsatzen dut gazteengandik zenbat ikasten dudan egunero. Eta ze gauzak erakusten dizkidaten, hasi telefono mugikorraren ez dakize historitik, eta nik menperatzen ez ditudan, eta beraiek, nik konturatu orduko martxan jartzen dituzten gailu edo kontuetatik, edo musika, edo musikariak, edo irakortzen dituzten gauzak, edo egiten dituzten gauzak, edo egiteko moduak, edo hau da, beste gauza batzuk, ezta? Baina uste dut sarea ez dela eten behar, ezta? Danak daukagula elkarrengandik zer ikasi, zer erakutsi, eta garrantzitsua dela, hau da, garrantzitsua dela elkarrenganako errespetua. Oso joera handia dago bai, gazteari esatean, guk ere egiten gendun, algendun bezala, eta agian egin gendun gaizki. Esaidazuzuk nola egin behar den, esaidazu, eta nik esplikatuko dizut nik zer bizipen daukadan edo nola bizi izan nuen garai hori edo orduan zer sortzen zitzaidan eta agian zuk erakutsiko didazu. Uste dut, hortan buruz oso irekiak izan behar dugula, ez? Batzuk eta besteak, ez dela posible lubakiak egitea, ze lubakiak egin ezkero orduan jakintza galdu egiten da eta jakintza berriak jasotzeko aukera ere galdu egiten da. Uste dut jakin dugula gazteekin konektatzen besteak beste entzun egin diegulako, herritarrei entzun egiten diegulako, kalera joaten garelako herritarrek dituzten aldarrikapenak entzutera. Entzun egiten dugu, mugimendu feminista batek huelga orokor bat egiten duela herri honetan, eta entzun egin behar zaigu emakumei behingoz leku guztietan entzun behar zaigu mota guztietako biolentzia jasaten dugula egunero jasaten dugula, baina izan soldata arrakala badagoelako, edo izan leku formaletan gure erabakiak bigarren mailan geratzen direlako, edo izan beste mila arrazoigatik, eta biolentzia fisikora iritsi arte, ezta? Orduan, nik uste dut mugimendu feministak herri bat mobilizatzen jakiteko gaitasuna izatea oso garrantzitsua dela eta guk entzun egin diogu mugimendu feministari eta entzun egin diogu zaintza erdigunean jarri behar dela esan duen horretan eta ekarri egin dugu mandatu hori geurera ere eta entzun egiten ditugu pentsiodunak, ezta bizitza guztian lan egin ondoren bizitza duin bat aurrera eraman ahal izateko baldintza minimo batzuk behar dituztenak. Eta entzun egiten ditugu gazteak, eta ikusi egiten ditugu gazteak, euren bizitza proiektuak egiteko zailtasun handiak dituzten gazteak. Ez daukatelako soldata duinik kasu askotan, orain guk gure aurrekontuen proposamen globala egin dugunean besteak beste berriro ere, ze gogoratu behar dut hau gure Eusko Jaurlaritzarekiko izan ditugun aurrekontu negoziaketetan behin eta berriro eraman eta inoiz onartu den kontu bat izan dela, ezta Euskal Herriko egoera ekonomikoari egokituko zaion gutxieneko soldataren inguruan aritzea iruditzen zaigu minimoa dela. Oda gazteek lan duinak behar dituzte, bizitza proiektu duinak egiteko. Gazteek etxe bizitzak eskuratzeko baldintzak behar dituzte, aldatu egin behar da egoera. Gaur egun ez dago, etxe bizitza alokatzerik ere. Orduan, guk entzun egin ditugu gazteen beharrak eta gazteen beharroiei erantzuten saiatzen ari gara etengabe. Eta uste dut hor dagoela hain zuzen ere erakarri edo ez erakarri nolabaiteko sekretua edo sekretua da, baina ni horretan saiatuko naiz eta horretan saiatzen ari naiz eta nagoen tokitik lortuko dudana, baina horretan saiatzen ari naiz. Eta nik uste dut hori egiaz esaten balin baduzu eta zauden toki horretatik gainera herritarrei emandako hitza betetzen saiatzen balin bazera eta herritarrek ikusten balin badute zuk hauteskunde kanpaina batean esan zeniena ez zala esateagatik esandako zerbait baizik eta beraiekin egin zenuen nolabaiteko kontratu bat zela zuk horrela planteatu dezula uste dut hori horrek erakarri egiten duela, ez? Erakarri edo
sinesgarri egiten zaitu eta sinesgarri egin du Euskal Herria Bildu zentzu horretan. Eta gero badago beste atal bat, ezta? Eta da nola erakarri gaztak politikara esan ezagun, ez da nola eman urrats hori, baina oso lotuta dago aurrekoarekin, ere zuk bizitza proiektu bat egiteko aukera errazik ez balin badaukazu, eske ezin diozu danari erantzun, ezin diozu, eta militante izango naiz, eta hau egingo dut, eske bizitzeko lain ere ez balin badaukat edo bizitzeko lain ateratzeko hau edo beste egin behar balin badut, izan ere guk gure gazteei, egungo gazteei esan genien ikasten balin badezu, aukerak izango dituzu. Eta oso askotan esan genien, ezta? Eta hori, eske nik nire semeei esan nien, semeak esaten dut, danak semeak direlako, baina gure seme alabei hala esan genien, ezta? Eta bueno, bai, joan ziren unibertsitatera eta egin zituzten beraien ikasketak batzuk, eta beste batzuk egin zituzten beste bide batzuk, ze bide batez esan nahi dut, bide guztiak direla oso interesgarriak eta oso onak, eta guztien aukerak direla ederrak, azkenean, bueno, helburuak, bizitza proiektu egingarri bat lortu ahal izateko, ezta? Eta ez dauzkate momentu honetan gaztek oso zaila daukate bizitza proiektu bat egiteko, etorkizunari begiratzeko. Eta gero daude mezuak, ez da, danak funtzionariak izan nahi dute, danak nahi dute segurtasuna izan, segurtasun normal bat, bizitza proiektu bat aurrera eramateko. Zer mezu hori ere, ez. Men gaztei eskatzen zaienean, konpromisoa gazteak konprometitzen dira, eta egiten dituzte gauzak. Gertatzen dana da, konpromisoak hartzeko ere baldintza minimo batzuk behar dituzula. Aipatu ez hor politika egiteko beste eredu bat, ez nik uste oso garbi azaldu dezula, ez? Bilduren politika egiteko eredua nola dan. Bada hori erronka bat igual Bilduren 3. kongresu honetan? Bai, bueno, nik uste dut... Hori finkatzea nola bait edo... Politika egiteko beste moduak finkatu egin behar direla. Bai, nik uste dut 21. mendean ezin dela politika egin 20. mendean egiten zen bezala. Ez erakundetan eta ez kalean ere. Eta danak eman behar diogula buelta bat buruari nola egin politika eta nola erantzun galdera berri hoiei, ezta? Eta zentzu horretan behin eta berriro errepikatu izan dut eta seguru aski entzun didazu. Uste dut herritarrak politikaren erdigunera ekartzea oso garrantzitsua dela. Hau da, paperean bilduko ditugu eta paperean idatziko ditugu eta erakundeetan idatziko ditugu hainbat soluzio agian, baina herritarrak ez baldin badaude soluzio horretan ez badira protagonista soluzio horietan, kostako zaigu soluzio horiek paperetik errealitatera eramatea. Eta badauzkagu erronka handiak, eta erronka handi horietan herritarrak protagonista izatea uste dut oso garrantzitsua izango dela, eta oso garrantzitsua ezinbestekoa izango dela, eta aldatu beharko ditugula zentzu horretan politika egiteko moduak. Ikuspegi feminista batetatik ere aldatu behar ditugu politika egiteko moduak, ze askotan erabakiak historikoki, espazio formaletan hartzen hasten dira, baina gero espazio informaletan ere hartzen dira, ezta? Eta, bueno, espazio informaletan agian emakumeok gutxiagotan egoten gara, beste ardura batzuk hartu ditugulako, ezarri zaizkigulako, jarri dizkigutelako, eta uste dut zentzu horretan ere, ni adibidez oso pixka bat obsesiba naiz, ezta? Baina herri batzar bat egiten balin badugu eta herri batzarra 7 balin bada, zei bat ere gustatzen. Bueno, Euskal Herriko 7 eta 5 eta mara ez, Euskal Herriko 7 dira Euskal Herriko 7. Eta dira 7. Eta ez dira 7 eta 5. Horixak adibide txarra da hartako. Adibide txarra da, baina horixak ere egin beharko du. Ze pertsona bat esaten bat dira 7etatik 8etara egingo dugu, beragian antolatu daiteke eta esan dezake 7etatik 8etara hau hartuko dut ontarako. Baina orduan errespetatu egin behar da, ez dana posibla 7 eta 4, 9 gutxi, ez. Uste hor ere, ikasi egin behar dugula, gure minutuak beste minutuak bezain garrantzitsuak dira. Ez gehiago, ez gutxiago, eta behin gertaleike, ez da, ez dakit atasko bat egotea eta berandu iristea, baina iruditzen zait oso garrantzitsuak direla eta espazio formal horiei eman behar zaien formalidadea ematea erabakiak hor hartzen dira. Eta gero espazio informaletan, oso ondo, zurito bat hartu, baina zuritoa bakarrik. Formaletan hartzen dira erabakiak eta badaukate gai ordena bat, eta badaukate denbora bat, eta badaukate modu bat, prozedura bat, erabakitzen duguna, elkarrekin erabakiko duguna, baina horrela egingo dugu.
Garrantzitsua hori ondo definituta egotea, ez? Eta Garrantzitsua iruditzen zait. askotan gauzak egiten ditu nahi gabe, eta gero askotan behar baina nik du uste dut- formalismo puntu hori. Bai, behar dula, baina ez formala izateagatik, bai, formala izateagatik. Seriedade puntu bat emateagatik, ez? Ez dakit seriedadea dan, ez? Erabakiak non hartzen dira hemen, hau erabaki dugu dela gure erabakiguna, orduan erabakiak hartuko ditugu. Zerrutatik zerrutara esan dugu, zazpitatik zortuta, hemen hartzen dira erabakiak, beste inunez, hementxe. Eta orduan, guztiok erreserbatu balen badugu zazpitatik zortzitarako denbora hori, badaukagu gai ordena bat, ikasi dugu aurretik gai ordena, eztabaiatuko dugu gai ordenaren arabera, eta 8 gutxietan bozketa egingo dugu, bozketa edo azken erabaki hartuko dugu. Eta kitxo. Eta gero nahi dunak hartuko du potea, eta nahi ez dunak ez, hori beste gauza bada, baina uste dut hori garrantzitsua dela. Eta zer gehiago esan behar nizun honen inguruan, hirugarren kongresoetan emango dugun beste urrats garrantzitsu bat nire iritziz da, gu oso sinisten dugu, ez da, betigorako Euskal Errepublika bat sortu nahi dugula, eta uste dut kondiziorik hoberenetan gaudela, esaten dugun hori egiteko EH Bildu barruan ere, ez da? Besteak beste 50 herri gobernatzen ditugu Gipuzkoan, beraz herritarren gandik gertuen dagoen erakunde horretan gaude, eta harreman zuzenean herritarrekin eta herritarrentzat lanean, ez da? Beraz, betik gora ari gara, betik gora elikatu behar dugu, eta ari gara elikatzen EH Bildu, egin dezagun ariketa bat betik gora ere, be hori gero eta elikatuagoa eta gero eta babestuagoa egon dadin, baina iruditzen zait, egin behar dugula ere, geure udalen arteko sinergiak hobetzeko koordinazio lan hobea, badute, ari dira, egin dezagun oraindik ere hobea, eta elikatu dezagun EH Bildu betik gora egiten dugun lan horretatik, ez asko ikasten dut nik udal batera joaten nahi zen aldiro, alkate batekin akartzen nahi zen aldiro, asko. Hoxe galdetu nahi nizun, ze bi aldiz aipatu duzu alkateen zera hori ez, ikusten da, irakasgai edo irakaskutza edo prozesua handi bat bizi izan dezula gure alkatekin, ez? Gipuzkoa zain naiz, pixkat orain, igual pentsatzen eta aspaldiko kontua ez dela Gipuzkoako bakarrik, baina igual orain berezia otokatu orain gehiago ezagutzen dut, baina igual gertua otokatu horrela sinistu izan dut beti, hau da, nik hau ere agian entzungo zenidan, ez? Inoiz baino gehiagotan esan dudalako, nik sinisten dut herri hau ere iketzen duela herritar bakoitzak dagoen tokitik egiten duen lanean. Hori horrela sinisten dut. Nik sinisten dut, nik telebistatik egiten duen lan hori ere herri honen ere ikuntzarako izan zela. Eta irakasle batek eta irakasle guztiek eta mediku batek eta mediku guztiek eta erizainek eta zelariek eta honek eta besteak egunero bere tokitik egiten duten lan horrek ere ikitzen duela herri hau. Eta ezinbestekoa dela herri honentzat. Ezta? Hori horrela sinisten dut eta horrela sinisten duen lehen ere. Orain barrutik ezagutzen ditut, udale gehiago eta barrutik ezagutzen ditut, edo pertsonalki ezagutzen ditut, hainbeste dakiten Euskal Herria Bilduko, hainbat alkate, hainbeste, eta ni txundituta gelditzen naiz, beraiekin elkartzen naizen aldiro, dauzkaten arazoak, arazo txiki eta hundiak, ze izan daiteke baldosa bat, baina izan daiteke, beste, ez dakit, etxe bizitza batzuk antolatzen ari direlako edo zaintza eredu berri batean lanean ari direlako, eta pentsa ze adibide dauzkagun, ez, zoaz Usurbilera, eta eredugarria dan zaintza ekosistema bat sortu da Usurbilen, hain zuzen ere Euskal Herria Bilduk lehenik eta behin herritarrekin deliberazio prozesu bat egin ondoren eta ondoren hirugarren sektorearekin eta erakunde guztiekin egindako elkarlanean, ez da, uste dut oso adibide esanguratsua dela, mundu guztiak aipatzen du Usurbil, mundu guztiak, ez da, Euskal Herria Bildukook bakarrik, ez da, beraz, seinale da, badakigula egin dugula eta baliogarria izan dela eta eredugarria dela, ez da. Edozein kasutan, aurkitu dudan beste gauza bat izan da, niretzako ere oso garrantzitsua den beste kontu bat, eta da gauzak beste modu batera egitea, ez da. Gauzak goitibera egin beharrean, gauzak bestera batera egiten dituzte Euskal Herria Bilduko alkatek, eta hori nik aurrez aurre ikusi dut. Eta horrek lan asko ematen du, eta burua uste batzuk ekartzen ditu.
baina hori ikusi dut, eta hori ikusi dut, era bikainean egiten, egoera oso zailetan egiten, nahiago dut ez adibideak jarri orain bat datorkit burura eta ezta, baina ikusi ditut alkateak oso egoera zailetan, oso egoera zailak kudeatzen, oso egoera violentoak kudeatzen, eta oso ondo egiten. Eta egiteko modu hori nik sumatzen nuen Euskal Herria bildura, eta horri baino lehenago. Eta hori dela eta, egun hauetan ikusi duzu sare sozialetan, Juan Karrek eta biok egin dugula gonbite bat, egun hauetan egin ditugun herri batzarretarako. Eta niri gertatu zitzaidan, Juan Kar, Donostiako alkate zela, deitu ninduten San Sebastian egunean urrezko danborra eta urrezko dominak eta ondelako kontu batzuk aurkezteko. Ohikoa izaten zen, udal ezberdinetatik edo jaurlaritzatik edo deitzen ninduten leku ezberdinetatik era honetako kontuak aurkezteko. Eta, joan ginean, afari bat izan zen, urrengo gunean domina jaso behar zutenekin, eta nik autobusa galdu nuen. Baina azkeneko autobusa galdu nuen. Beraz, ordu txikiak ere iritsi zitzaizkigu, Juan Kar Izagirre, bere taldeko beste batzuk, eta han afari hartara gonbidatuta zeuden, domina jaso behar zuten haietako batzuri. Eta autobusik gabe geratu nintzen. Eta Juan Kar bera nola aritu zen ikusita, Juan Kar bera nola ari zen ikusita, ausartu egin izan, eta esan dion Juan Kar autobusik gabe geratu naiz, eramango ninduzuke motoan. Eta motoan eraman nindun etxera, ez da. Eta askotan esan izan diot, ez da hainbeste motoan joan ginela, eta Donostiako alkatearekin motoan joan izan, ez da balukan zerbait kontatzeko, ezan gauza hutsala. Baina, hori baino gehiago nik garrantzia ematen diot, nolako gertuko pertsona aurkitu nuen, eta ez nuen inolako arazorik izan, esateko eramango nazu motoan, pertsona normal bat aurkitu nuelako, eta errez esan iezaiokelako eraman nazu motoan mesedez. Eta motoan eraman nindun, bai, bere maztearen kaskoa jarrita. Gerozik ibili gera. Eta, Gustatu ditzaizun ordu. Lehendik motoan ibilian itzan, beti pakete bezala, eta inoiz izan didate, egoki, ez duela kontrapixurik egiten. Pakete juten jakinin behar da, jakinin behar da. Ez naiz, bilurtzen eta hori lagunen batzuk esan didate. Aipatu duzu, ez, udalgintzatik eta, zen bat aizean jasotzen, ez, batez ere, betidanik, baina batez ere azken aldi honetan. Bai, asko ere gehiago sakondu dut, eta asko ere gehiago ezagutu dut azken bolar hori zentzortan, eta bereziki, bada hori ere isla bat, ez, nolait Gipuzkoan momentu honetan EH Bildu egiten ari den oposizioaren ispilu, nola baitzeteko. Zer bestela, askotan ez, irudikatzen da oposizioaren papera beti dela gobernuari kontra egitea eta zehatzea, eta nik uste momentu honetan EH Bilduk beste paper bat jokatzen, ez Gipuzkoan bakarrik, baina iruditzait Gipuzkoakoak, zuk aipatzen zen udalgintza eredu horrekin lotura handia daukala. Gipuzkoatik abiatuko naiz, baina orain berriki egin dugun aurrekontuetarako proposamen globalarekin ere oso bat dator, ezta? Gipuzkoako abanguardia izateko, edo Gipuzkoa herri baten abanguardia izateko beto esan, guk lehentasun batzuk jarri genituen hauteskundeak baino lehenago, ezta? Ze urrats eman behar ziren, esaten genuen, zaintza erdigunean jarri behar dugu, enpresa txiki eta ertainei batez ere lagundu egin behar diegu dituzten erronka izugarrien aurrean, batetik erronka teknologikoak, eta beste alde batetik, transizio ekosozialari dagokionez ere, transizio ekosozialari ere arreta berezia jarri behar diogu, erabakiak hartu behar ditugu, transizio ekosozialaz hitz egiten ari dugunean, hitz egiten ari gara herri txikiez, hitz egiten ari gara lehenengo sektoreaz, hitz egiten ari gara elikadura osasuntsuaz, hitz egiten ari gara hain ongi ezagutzen dituzun hainbat kontuez, eta herri txiki eta herri handien artean eten hori egon ez dadin, herri txikiak ez daitezen lo lekun bihurtu, herri bizi izan daitezen, eta gaitasuna izan dezaten, herri biziak izan daitezen, eta orduan herri baten abanguardia izateko hausnarketa hori egin genuen, ezta? Eta hausnarketa hori da guk gero, hausnarketa horrekin aurkeztu ginen hauteskundeetara, hausnarketa horiek eraman ditugu tokiko arazoei erantzuteko, lurraldeari erantzuteko, tokian tokiko egoerak ez dira irla bat. Ezin dugu esan ez, Azpeiti hemen azteiten da eta hemen bukatzen da, eta ez dut zer ikusirik Tolosarekin izango dituzte bereizgarriak hontan eta edo bestean, baina erronka nagusiak dira, eta lurraldeak erronka nagusi
hoiek ditu, eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak herri honen zati bezala erronka nagusi ditu. Eta ni asko pozen naiz orain Euskal Herria bairekin egiten ari garen lanaz, ezta elkarlan hori, bueno, pixkanaka eta ritmo ezberdinek askotan markatzen dutena, ezta, baina gure erronka, herri bezala ditugun erronka horiek lorrokatu ikusi, eta, bueno, horren lekuko Euskal Herria bairen emaitzak azkeneko hauteskundeetan ere, ezta, eta Frantziako Asamblean ordezkari bat izango du ezker independentistak, ezker soberanistak, ez da, lehenengo aldiz. Guk herri bezala funtzionatzen dugu. Gero tokatzen zaigu, bueno, bi estatuk eta bi autonomia erkidegok zatitzen duten hau nolabait antolatzea, ez da, baina guk herri bezala pentsatzen dugu, herri bezala ikusten ditugu herri honen erronkak komunak dira, eta ezin ez bestera batera pentsatu, herri bezala pentsatzen dut, udal bezala pentsatzen dudan bezala, erronka batzuk ditugu, horiei erantzun behar dugu, eta erronka horiek erronka komunak dira, aspaldian batzuri kasu egin behar zitzaizkienak, ze guk bagenekien zein izango zen Gipuzkoako adin piramidea orain dela urte asko. Gure ikasliburuetan agertzen zen, badira urte batzuk. Askotan zaila hori da, ez? Zuek aipatu duzu oso erretz eta oso simple, ez? Askotan txikian egiten den horrek ere, ez? Nolabait ze ekarpen egiten dion orokorrari, ez? Izugarria egiten dio, txikian egiten den hori, hau da... Askotan sinistin behar dugula hori ere esan nahi. Baina oso garrantzitsua da herriz herri ibiltzean, herriz herri asko ibiltzen naiz, eta ikusi egiten eta entzun egiten diet, entzun. Oso importantea da entzutea. Bueno, entzun zertan ari dian, zer kontatzen didaten, nola kontrolatzen duten eskuartean duten hori. Egia esaten dizut, marabilatuta geratzen naiz. Eta uste dut, bueno, erronkak dauzkagunak eta txikitik handiagora eta dauzkagun eskumenen arabera aritu beharko dugula, baina gure proposamen horretan ere aipatzen genuen, ez da, ordenatu ditzagun ere efikazago izateko eta eraginkorrago izateko bakoitzak egin behar duena eta nola egin eta nola harremandu daukagun saretze instituzionala ere, ez da? Askoz ere eraginkorragoak izango garelako eta askoz ere gaitasun handiagoa izango dugulako politika publiko eraginkorrak egiteko eta herritarrei erantzuteko. Uste dut hori oso garrantzitsua dela. Eta oposizioko papera beraz, hortik egiten dugu. Guk sinisten badegu benetan herri honen erronka bat zaintza dela, guk zaintza jartzen dugu gure oposizio lanaren erdigunean, eta uste badegu enpresa txikita ertainei lagundu behar diegula, hori ere gure oposizioaren erdigunean jartzen dugu, edo iruditzen balin bazaigu, eta ikusten balin badugu, herri honen gehiengo bat kalera irtetzen dela, esatera gure hizkuntza behin eta berriro urratzen ari direla eta urraketa izugarriak dituela, eta gainera kupidarik gabe eta lotsarik gabe beste behin ere gure hizkuntza eta gure kultura zapaldu egin nahi dutela, guk gure oposizio lanaren erdigunean jartzen dugu euskara eta euskararen inguruan jauzi bat eman beharra. Horixe da egiten duguna. Horixe da gure ekarpena. Eta ekarpen hori da mai gainean dagoena. Horixe da, ez dago besterik, horixe da gure ekarpena. Herritarrei esan genien horixe. Herritarrei eman genien hitz horixe da mai gainean dagoena. Hora, ipatu ez txikitik haundirako hori, bueno, nahi beti gustatzen zait, elkarrizketa hauek hemen egitea ez dela kasualidadea, ez hau horretxako erabakigune nagusia da, ez da bera ipatu dituzun formalismo horiek, uste garrantzitsuak diala eta askotan, txikitasun honetatik. Formalismoarena, matizatu dezagun, batzutan baina batzutan jenak formalismoa ze formala, ez, baina badugu gauza batzuk, hau erabaki behar balin badugu, egin dezagun, erabaki dezagun nola erabakiko dugun. Eta izan gaitezen formalak horrekin. Gero formalismoa ulertzen dena, gauza batzuk, batzuetan esan nahi ez aldatu egiten dira, ez da. Bai, ez da igualitz. Formalismoa, ez dakit oso ondo zer dan. Formalak izan behar dugu, guk erabakitzen. Gehiago esan nahi leku honek badaukala, berezitasun hori. Eta zentzu hortan, gure aldetik asko eskartzen dira olako mezuak azkenean
hemen iruditzen zaigu, herri proiektu bat egiten ari gala, urte asko dira ja, norabide bat markatu genuela, da nahiko, txutxen goaz ustez, bere zailtasun guztiekin ez, baina askotan hori ez, falta zaigu entzutea ere, guk gure txikitasunetik egiten dugun horrek, beste maila batzuetan ere laguntzen dula, ez, da nik uste, badala mezu positibo bat, jendea animatzeko eta lanean jarraitzeko. Zuen energia komunitatea aspaldikoa da, eredu bat da. Eredu horri begiratu diogu, askotan. Horrexara begiratu dugu askotan, nik askotan nire bizitzan. Kontatu dizut hori, ezta? Aita Arribe Atailukoa da, beraz, Arribe Atailura iritsi baino, Araxes ibaiaren bueltan mareatu ere egiten ginen, eta horrexako kartela ikusten genuenean, genekien Arribe Atailu gertu zegoela, ezta? Eta inoiz ere horrexara etorri ere bai, saldartzea ozartera izango zen, baina etorri ere bai, ezta? Horrexa, albiste honak ematen dituen herria da, ezta? Hauteskunde gauetan herri txikia izanik. Hasieran gaina, lehenengo emaitzak ematen dituen herria da, eta Euskal Herria Bildurentzat onak izaten diren, oso onak izaten diren emaitzak dira, bidea hemen hasten da, diozu bezuek. Ala gusta ez zaigu esatea, bai? Mundua hemen hasten da. Bai, niretzat hori dana ere bada, ezta? Eta gaur egun bada, herri txikiek duten garrantzi horren lekuko eta gaitasun horren lekuko. Eta gaitasun txiki asko elkartuz osatuko ditugu gaitasun handiak. Eta niri herri txikiek gaur egun duten garrantzia oso azpimarragarria iruditzen zait, eta transizio ekosozialarekin lotzen dut, ezta? Herri txikietako jendeak zaintzen ditu gure mendiak, gure basoak, daukate eragina uraren kalitatean, daukate eragina basoak errez daitezen, horrek gero dituen beste eragin guztiekin batera, ezta? Eta uste dut hor, horrexak berak urratsa handiak eman dituela, baina urrats gehiago eman behar ditugula eta gehiago lagundu behar zaiela herri txikiei, beraien bizitza proiektuak garatu ahal izan ditzaten, eta hemen bizi diren neskamutilak eta gazteak beraien bizitza proiektuak hemen garatu ahal izan ditzaten, ezta? Eta erakargarriak izan daitezen, eta hemendik ere bizitza proiektu egokiak eta ilusiogarriak sortu daitezen, eta ni oso sinistuta nago ikusi egiten dudalako. Eta gauzak askotan ikusi egin behar izaten dira, Santo Tomasek esaten zuen, ez? Hemen horrexan ikusi egin daiteke eta aspaldidanik ikusi genezake. Pixkat honaino prestatuta geneukana, esan dezu, leku ez ezagun batea zentozela, leku ezagun batea, leku hau zan ez ezaguna. Gustora egon zean. Gustora egon ez, bai. Zu ere bai? Ni oso gustora, noski. Bai, hori nintzako garrantzitsua da ez, azkenean gonbidatua, eta gonbidatu baino gehiago dala ez, nik uste, erlazio pertsonaletatik ere asko dauka ganbela txiki honek, eta uste hori garrantzitsua dela ez, zerbait bereizgarria dela. Uste dut, erlazio personalak oso garrantzitsuak direla, bai berdin pentsatzen dugunon artean, eta baita berdin pentsatzen ez dugunon artean. Garrantzitsua da, harreman personal onak edukitzea, gauza batutan badakigu, ez garela ados jarriko, eredu ezberdinak dauzkagulako. Baina deskalifikazioa eta gutxiestea ez zaizkit bat ere gustatzen politikan. Ez ditut erabiltzen, ez dut uste inoiz entzun didazunik eta ez ditut erabiliko. Txoritxo batek esan digu podcast bat egiteko azeala. Honek gogoak piztu izkizu, edo gutxigo, edo lagundu du, edo gure azan poskat. Poskat. Honek gogoak piztu bizkidan, esan dizut, ez da, 35 urte eman ditut komunikabide batean, eta orduan nik ura pasioz bizi nun, horrela aitortu behar dut. Orduan pasio hori ez zait itzali, asko gustatzen zait. Eta asko gustatuko liziake poskat. Poskat deitzen dira danez, ez zait. Nahizu mazela deitu, nahizu. Egingo nuke, gustura egingo nuke. Gustura egingo nuke. Tankera askotakoak egingo nituzke, Nerea Kortajarena lankide eta politikari ezin hobearekin azpimarratu dezadan hori. Tandem ona ingo zenukete bai. Uste dut tandem ona egin genuela,
orain ja distantzia bat hartu dudanez legebiltzarretik ausartu egiten naiz esatera tan denona egin dugula. Batzutan ez zaigula entzun, baina oso gauza garrantzitsuak egiteko gai izan garela iritsi berritan gainera. Eta Nerea Kortajarena da euskal politikagintzak gaur egun duen emakume prestatuenetakoa. Nik horrela ikusten dut eta zintzoki berari esaten diot eta aukera dudan aldiro esaten dut. Eta Nerea Kortajarenarik gabe ez dakit zer gertatuko zen. Bikaina da, ekarri zazu. Ganbera honetara. Apuntatuko dugu zerrendan. Bai. Eta bueno, Nerea Kortajarenarekin baukat postkat baterako idea bat, baina beste batzuk ere, bai. Bueno, joango Pixkana. Pixkanaka, bai. Bueno, azkenengo eskaera, beti bukatze dugu, minutu bateko zera batekin, nolabait bakizu momentu hontan komunikazioan mezu oso luzeak intentzioa galtzen dute, naiz dago pixka programa berezi egiten dugun zentzu hortan. Eskatzen diogu gonbidatuari minutu batean, nolabait azaldu dezan, edo zergaitik elkarrizkatu ikusi beharko lukeen, edo zer aurkituko elkarrizketa honetan, kamarari begira horrekin bukatuko genuke. Bueno, nik esango nuke baduela hori zentzurik ere, ezta? Geroak esan beza herri bat izan zen. Eta nik jendeari esan nahiko niokeena da, Euskal Herria Bilduko militanteok gauden tokitik, eta nik askotan esaten dut, ezta? Gure askatasuna da, herri honen askatasuna nahi dugula. Baina herri honen askatasuna hitz egiten dugunean, ez gerala ari besterik gabe gauza fiktizio baten inguruan, posible den gauza baten inguruan. Eta herri bat herritarrek egiten dutela. Eta herritar askez osatutako herri honen askatasuna dela nahi duguna eta horretarako ari garela lanean. Eta horretarako ahaleginak eta bi egingo ditugula etengabe, bai udaletatik, bai batzar nagusietatik, bai Nafarroako legebiltzarretik, bai Euskal Herria baiko lankideekin harremanetan, bai Gasteizko legebiltzarretik bide hori urratzen joateko, herritarrekin batera bide hori urratzen joateko, eta herri aske bat, Euskal Herri aske bat ikusteko aukera izan dira. Eskerrik asko Maialen, eskerrik asko zuei ere horregoteagatik, badakizue, onaino gaurkoa, hurrengoan gehiago eta hobeto. Eskerrik asko.